sartuko gara. Bale, bagoaz. Jertzea lotuko du. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu. Eta ohiko ordutegira bueltatu dira sostatuko lagunak. Luistxo Fernandez prest dugu. Egunon, Luistxo? Egunon? Zer moduz? Ondo, bueno, garizuman sartu gara. Bai. Austeritate garai bat. Aste santura bitarte. Bai, lau aste, okerrez banagoaz? 40 egun. 40. Bai, bale. Bai. Hobeto enteratua zaharragok, erlijio gehiago ikasi genuen. Bueno, Luistxo, hori ez da gure gaia, gu teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak kontatzen ditugu, kontatzen dizkiguzu, sostatu.eusen kaleratutakoak eta publikatutakoak. Eta, gaurkoan bideoak eta alakoak ere izango ditugu. Bai, espero dut ikustea gauza bat, Twitcheko ikusleek eta gero YouTubeen geratuko dan bideoan, eta irratitik esango dugu zer ikusten dugu. Deskribatuko dugu, bai. Bueno, nondik hasiko gara, Luistxo? Robot humanoideekin, etorkizunarekin. Robot humanoide erraldoiak, erraldoiak ez, tamaino humanokoak. Humanokoak, hori da. Olakoak sustatun urte batzuk badira tarteka erakusten ditugunak, eta estatu batuetako enpresa bat, Boston Dynamics, nabarmendu izan da orain arte alakoak egiten, alako txakur moduko batzukola, gora eta tal, eta Boston Dynamics horrek ere onjala urte batzuk gizaki formako robot bat atara zuen, bi hankadun bat, alegia, horako bular alde oso haundi batekin, bateria haundi bat, motxila eta guzti bateria eramango balu bezala, horako robot batzuk, baina orain iritsi dira robot txinatarrak, eta harinagoak dira, eta ikusgarriak dira. Eta partekatuko dugu bideo bat. Evoluzio handi bat eman dala esan dezakegu. Bai, ikusiko dugu, hemen albistea daukagu, eta dantzari emango diogu. Esan dezakegu, aurreratu dezakegu entzulei, ikusten ez duenari, gizaki askok baino asko hobeto dantzatzen duela? Nik baino bai, behintzat. Batzuk, gizaki batzuk baino. Unitri izeneko, Unitri G da enpresa, eta Unitri G bat modeloa da hori. Bideoa benetakoa da, zer dago bertsio bat, non langile batek makilakin bultzatzen duen, eta pelota botatzen dion, eta baila ere berak dantzan jarraitzen du. Nago oso seguru musikarekin improvisatzen ari den. Bale, edo aurretik informazio hori. Akaso grabatu dute eta gero edizio bat jarri diote gainetik musikarekin. Eitzazu, mugimendu funky batzuk, eta ze ematen du gainera, ari dela, musikaren doinuan, koordinatuta dago. Baliteke trampa egotea, baina ikusi ezagun beste bideo batean kung fu nola egiten duen, txinan egon da. Baina robot honek oso mugimendu naturalak ditu. Hau da, orain arte ikusi ditugun robota batzuk, robotan keinu horiek zuten, ez? Guk robot bat irudikatzen dugunen, beti ere
Hola, Eta erakutsiko edo dugu bat. Ze bai. hau da oso aurreratua, eta baina ez enpresa txinatar batzuk ere badabiltza robotak egiten, baina ez dela iristen honetara. Eta, bueno, Aha, bideo bat ikusteagatik, Fourier izeneko enpresa vale, batekoa, vale. emango dio, zela, ea, robot batzuk, hau, Bai, ohiko robot adibidez, itxura eta mugimenduak ditu, bai. bai, holako robot gehiago daude, baina daude, ni zer dakit, dozena bat enpresa halakoak egiten, Unitri horiek dira honenak, eta salgai daude. Nik ez Aha, dakit ez, halako kung fu egiteko, dantza egiteko, halako eh, eh, talent show batean ikusi dut, Unitri markako robot mordo bat, neska dantzari talde batekin batera, eta danak dantzan, eta erosi daiteke halako bat, 15.000 euroan edo badaude bueno, mm, modeloak. Orain, zertarako? Mm, claro. mm, Halako teknologia aurreratu bat dantza egiteko soilik diseinatu baldin bada. bueno, uste dut beste eskuzko gauza batzuk, eta gauzak eramaten eta holare ikusi dut, baina ez dakit, langileak ordezkatzeko moduan da, hori da ametsa. Hori da ametsa. Claro. Eh, Hori beti izan da komentatu dena roboten inguruan. Bai, guri lanak Lanak ez da ordezkatzeko. etorreko direla, ezta? Bueno, ez dakit puntu horretara iritsi diren, baina erakusteagatik beste beste bideo bat, Bai. hau, kontestu askorekin ez dut ikusi, baina halako robot bat, eta ez dakit Unitri bat den edo beste bat, jendeari Vale. erasotzen. Ah, Hau ere, Txinan gertatu omen zen, ujú. ikusi dezagun, A ver. hortxe, oso bideo Bai. laburra da, baina play emango dio eta fijatu gaitezen. Ujú. Berriro. Ai, ama. Eh, Bai, bai. Ze eh, deskonfiguratuta hauek bai, hori da. claro. Halako ikuskizun batean jarri zituzten, ez dakit urte berri txinatarra da, holako Ujú. zerbait, eta publikora, eszenategitik jaitsi zituzten robot bat hola publikora, eta bat dijoa jentearen gana, eta dio, Ai, ama. eta honek pixka Claro. beldurra ere ematen du. Ze kung Bai, fu sí. egiten duen robotak, metalezko hanka Claro, claro. eta besoak ditu, eta ondo ematen badizu, pues, nik Bai, irabazteko aukera gehiago, bai. bai, nik adibidez kung fu dakit, dantzan egiten beste. Gutxiago, segurazki zute. Dantza Bueno, deskifratuko nuke. Osea, bai, eta hori da. orduan, bueno, robot txinatarrak. Bai, Asteko hortxe. gaietako bat. Bai, Unitri izan dira, aurrerapen handienak egin dituenak. Humanoaren, antzekotasun handiena duena Bai, hala da. Eta eta bueno, arinena, eta gainera, merkatuan ja salgai dagoena. bai, bai. Eta ez zait iruditzen halako teknologia 15.000 eurotan, estratosferisko ez dut esan. Estratosferiskoa denik? Estratosferiskoa denik. Ez dakit, baina zertarako. Claro, Oraindik hori da. Bai, bai, baina bai. ikusiko ditugu, ez? Txinatarrak, bueno, autoen fabrikazioan ere sekulakoak egiten nahi dira. Bai. Telefonoak egitetik Xiaomi bezalako marka bat autoak egitera pasatu da, eta halako robotak egitera ere. Mhm. Bai, bai. Eta, bueno, nik telefono txinatarra daukat, azkenengo urte hauetatik, poltsikoan, Nire bai. oso ondo dabilena, iPhone baten 130 prezioan edo
bai. edo Roma. Ez digute patrozinatzen, baino marka txinatarreko mobile hauek nei da gehien iraunditena eta iPhoneak izan ditut, Samsungak ere izan ditut eta 4 urte egitera noa. Bueno, pues Berdina. hauxe da datorrena, munduko A potentzia ber. nagusi berria. Bai. Primeran, eta bueno, teknologi hauek alde artistikora pasatuko ditugu. Bai, Oskarretara, Vale, galaz jantziko gara. bai, bueno, animazioko film onenaren Oskarra Bai, eraman du, izango Flow, burua, Straume hori da, du bai. izena, letonierazko hitz bat da, esan Mhm, nahi du jarioa edo erreka edo bai, urri xuria, mhm. eta eh, eh, Zer software gertatu da? librearekin egindakoa da. 3D animazioa gaur egunean zinean erabiltzen dana, eta, bueno, Pixar izenarekin Bai, ezagutzen hasi ginala, eta Up edo halako pelikulak, eta gero bai. Disney, eta Shrek, eta beste Mhm, etxe batzuek ere egiten dute, garatu den estetika bat, eta teknika bat da, bueno, gaur egunean usto zabaldua da, ez? Baina, mhm, irudi aldetik, pixkat, traketxagoa den produktu batekin egin dute film hau. mhm. Emango diote playari, albistean sartuko gara baita ere, Vale. usteagatik. Bueno, parentesi bat irekitzen duzun bitartean, Erreken 5. pelikula dator, eta Bai, kritika jaso ditu, ze bai, claro, orain teknologiak uste 15 urte pasa direla Errekeko lehenengo pelikuletatik, eta aha, teknologi berrik Errek berritu bat egin dute. Eta bai, jendeari ez zaio asko gustatu. Ze bai, Errek, bai, errealtasun puntu handigo bat dauke, eta jendea kritikatu egin du. Osea, que teknologi berriak gaitasun puntu bat, zeote, berdea zan lehenago, eta bai, alako, bai, bai, baino alako turuta belarriak zituen. bai, eta halaxe jarraitzen du, baino bai daukela teknologi berrik ematen duten marrazki bizunen, ba ematen du batzuk esaten zuten, operatu egin da eta halakoak aipatzen Aha. zuten sare Bai, sozialetan. adimen artifizialarekin ikusten ditugun irudi horietara hurbiltzen akaso Bai, bai, errealismo bat lortu nahian. Bai, bueno, Disneyk ere egin zuen hori errege lehoiarekin, ezta? hori da, bai, Eh, bai, benetazko bai. lehoiekin bezala, ez? Bai, ez da Badago hain absurdo bat hor, ez? Marrazki zura marrazki izan behar duela, uste dute hori da, ez, bai, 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 animazioaren zaletu askok, ez? Eta, bai, uste dut alarbatzen dudala. Baina, bueno, guazen ikustera pixkat bai, horixe, zera parentesis, hau, bai. katu bat da protagonista, eta bere lagun batzuk, kapibara bat, Mhm, hegazti idazkaria, eta mhm. labrador txakur bat ikusten ditugu, eta, bueno, ikusi ezagun unetxo batez, aurrera doa. Bai. Mhm. Kaputxo bat. Halako izakirik gabeko mundu batean, lurra, eta biltzen dira animalia batzuk. Euskarazko Ja, oso bertsiorik behar. kritika onak jaso ditu, Bai, ikusten hasi nintzen, utzi nuen nonbaitek, eta bara bat, gertuatu ezkero animali eta ez daukate perfekzio hori ez da ere Ez. zaharrak halako geometria musika kognitiboago bat, ez? Bai. Baina, proiektu software libre dabiltzen kontuetan, eta azken batean, irudia Luisio, ez dizugu entzuten dihartzen, ez dizugu ondo entzuten, musika gehiago entzuten dugu. Vale. Hori da.
Vale, stop bai. emango diot, Bai. eta, bueno, ikusi nahi duenak, uste eta aretoetan dagoela, eta Mhm. trailerra, sustatuko albistean ere bai. Itzuli naiz, orain entzute zait, Bai, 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 bai. esplikatzen nahi nintzen, ez zait ezer ulertu. Bai, hori da musika pixkat gehiago entzuten genuen, bai. Bueno, alako Blender delako software honekin egindako irudiek ez daukate superordenagailuekin Pixar batek egiten dituenaren perfekzioa. Ez Bai. da ere, on jala 15 urtetiko esrekena ere, baina hala ere, teknologia, softwarea bera, librea da eta doakoa, hori Mhm. korritzeko behar dian ordenagailuak, esan dezagun, ekoizle txiki batek erosi edo manejatzeko modukoak dira, Bai. eta, bueno, hortik aurrera geratzen dena da, sormena, Mhm. eta alde horretatik, testura batzuetan, esango dezagun, ikusi daitekela zerbait, baina, bueno, animaliak daude, Bai. paisaiak daude, ura eta fenomenoak, atmosferako Bai, bai, bai. fenomeno, meteorologia dago, eta argiztapena, eta osagarri teknikoak guztiak dauzka Blenderrek, eta gero artisaua geratzen da lotzeko pelikula. Eta kritika ona Mhm. ditu, sari bat ere lortu du, eta Europako herrialde txiki bateko produkzioa da, Letoniakoa. Pues Mhm. hortxe, Hori da. gomendio bat. Bai, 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 bai. Bueno, eta azken bat ere aipatuko dugu azken minutuetan? Bai, Bai. labur.eus izeneko zerbitzua berritu dela. Vale. .eus domeinoaren elkarteak Mhm. doan usten duen zerbitzua da, eta berrikuntza batzuekin dator. Nik hau erabiltzen dut aspalditik, eta egunean behin jokoan erabiltzen dugu adibidez, elbide laburrak egin ditzakezu Bai. zerbaitenak, eta gainera erabiltzaile erregistratua baldin baza labor.eusen estatistikak ematen dizkizu. Aha, vale. Laburdura hau egin zenuen, eta gero zabaldu sarean, hainbeste klik lortu Zenbat ditu. klik Oso izan da. praktikoa Ja, da. Eta ba, ondo baita da. ere, erabiltzaile erregistratuak aukera dauka eh, demagun, episodio zehatz bat nahi duzu, sustatun egin genuenean, sustatuk eta segura erratia egin genuen Twitch hau, eta elbidea da ez dakizerakoa. Bai. Baina jarri diezeako labur.eus eta nik zerakit, Blender. Mhm. Blenderri buruzko Bai. episodioa egin genuelako hau. Eta orduan, labur.eus Blender, zuk aukeratzen duzu ze hitz jarri hor, edo labur.eus zerbait, edo labur.eus Bai. egunean behin 2017 jartzen dugu, adibidez, Mhm. denboraldi jakin bateko informazioa dagoen tokira bideratzeko. Orduan, norberak aukeratzen du, eta laburdura erraz zertzeko da. Bueno, hau lehendik ere bat zegoen, baina berrikuntzen artean, dagoen gauza bada, oraindik eta laburra hori daitekela. Aukeratu Ah, dezakezu L.eus. begira. Bueno. Erabiltzaile erregistratu bezala. Eta ez hori bakarrik, beste .eus labur batzuk ere badaude, konturatu naiz berria hasi dela erabiltzen B.eus laburdura. Begira. Vale. Oso helbide Bueno. luzeak jartzen ditu, baina B.eus batekin, izan daiteke B.eus eta berriako kudeatzaile baldin bazara, automatikoki sortzen direnak, izaten dira, x lau zazpi puntan, Bai, bai, B.eus. bai, bai. Mhm. Baina berriak, orain eskura dauka, erabiltzailea denez, labur.eus sistemarena, Mhm. B.eus pradales elkarrizketa. Ba, listo. Pizkal luzea da, baina, bueno, irratiz esateko Bai, hau baina ez da adibidez titular osoa, ze batzutan agertzen da titular hori da, osoa. egiten dugu jardunaldi bat, eta formularioak ere izaten dira, euskalo nungoak, eta egin Mhm. dezakezu L.eus euskaraldia izen ematea. Bai. Eta irratitik esaten dugu, eta apuntatzen duenak, edo gogan hartzeko, asko zerrezagoa da. Mhm. Eta nobedade hau, eta beste funtzio batzuk ere bai, artikulan azalduta daudenak, hoiekin berritu da labur.eus, eta, bada, zerbitzu praktiko bat, euskaraz dago noski, pantalla eta erabilpen guztia, Mhm. eta nik erabiltzen dut azkenengo urte batean, eta oso pozik, eta berrikuntza hauekin,
noski. Eusak ez dit hainbeste ematen, pertsonalki, uste dut, baina, bueno, beste kontestu batzuetan izan daiteke. Bai. Primeran, bueno, azken albiste honekin agurtuko dugu gaurko saioa, baina esan gure zuzendariak, gure mezutxo bat bidali digula, programa honen zuzendaria. Eta esan du, Bai, 15.000, onerako izango alda. bai, 15.000 euroan, Bai, robotan inguruan hitz egiten ari gara, bai. bulegoan kafea egiteko plantatu dezakegu. Esango Bueno, diazu. mira. Hori hortako baldin bada, proposatzen dula zuzendariak, ez zaituzu ordezkatuko. Hori da. Bueno, dipsitekin robot txinatarra laster euskeraz erasiko dira. Seguru baietz. Hori ere kontatuko dugu, seguro. Zaiozu ez pasatzeko zuzendariari. Kafea zerbitzeko, bai, baina kontuz. Bai. Ni bestela, ni ere asartuko naiz. Gure gratiarekin. Igual beste pantailatxo bat agertuko da noiz bait robot batekin, eta 2 ordez 3 izango gea, Luisxo, Bueno, alakoak. bat gehiago baldin bada, kontratatzen Bai. beste bat baldin bada, robota izan arren, bale, baina ordezkapenetarako ez. Ordezkapenetarako ez. Bueno, eta trailerraren linka, esrekeko trailerra linka badago, hori ere bidali digu eta ikusiko dugu ere. Vale, bidali azu nunbaitetik. Internetetik. Oso ondo. Luisxo, mila esker beste benguran egotagatik eta hurrengora arte. Datorren astera arte. Ondo izan, aio.